Haien zenbat problema ditugun. Gure sistema elektronikoan sensorearen seinaleak nik esan dizudan arabera beti jaso behar du interferentziaren bat. Beti egon behar da inguruan zirkuitoren bat, eragin behar diola interferentziaren bat nahastu behar dela gure seinalearekin. Gainera, zarata beti egon behar da hor, eta seinale zakarrau ere beti batu baztaigu sensorearen seinalera. Baina, badaukagu aukera bat egoera hau pixkatxo bat hobetzeko. Industrian erabiltzen diren seinaleak ez dira oso azkarrak. Kilohertzio ingurukoa gehiago ez. Badakizu bagabiltzala neurtzen temperatura, presioak, abiadurak, abiadura angularrak, eta hauek ez dira kilohertzio ordenekoak baino azkarragoak. Seinale baten abiadura ematen da hertzietan badakizu zergatik, arrazoi honengatik. Sensore bat edo seinale bat egon daiteke aldatzen momentu batean geldi, hurrengo momentuan egon daiteke aldatzen azkarrago, edo zein arrazoigatik. Orduan, ezaugarri bestela, seinale horren ezaugarri bestela ematen da bere abiadura maksimoa. Eta abiadura hori ematen da hertziotan, konparatzen degulako seinale sinusoidal batekin. Esaten dugu, ze seinale sinusoidalek edo ze frekuentziak jarraituko zion aldaketa maksimo horri. Konparazio horretan sortzen da hertzio abiadura. Argi da seinale bat azkar baldin badago aldatzen, behar dugun senua jarraitzeko azkarrago izan behar dela, frekuentzia altuagoko bat. Eta geldiago aldatzen bada, esan nahi du frekuentzia bajoago izan behar dela. Bueltatu gaitezen gure arazora. Industrian ditugun seinaleak dira seinale geldiak, frekuentzia bajukoak, eta aurreko atalean ikusi dugu interferentzia okerrenak direla frekuentzia altuagoak. Beraz, badaukagu ezaugarri bat, bi seinale hauek bereizteko. Hauen abiadura edo frekuentzia. Eta zarataren kasuan berdina, ostiloskopio adibidean ikusi duzuen nola den zarata. Oso aleatorioa eta oso azkarra ere bai. Beraz, abiadura hori erabili dezakegu gure seinalea eta zarataren arteko beriztasun bat egiteko. Eta zein da abiadura ezberdineko edo frekuentzia ezberdineko seinaleak diskriminatzen duen blokeak? Iragazkiak edo filtroak. Kasu honetan, frekuentzia bajukoak pasatzen uztea nahi dugunez, eta altukoak baliogabetu, pasabide baxuko filtroa behar dugu. Adibide honetan elektrokardiograma seinale bat daukagu zarataz beteta. Pasabide baxuko filtro batetik pasatzen badegu, ondo diseinatuta baldin badago, elektrokardiogramaren abiadura hori pasatzeko eta zarata azkar hori baliogabetzeko, gure egoera nahiko hobetu behar zaigu. Zoom bat egiten badegu gure seinalearen zati bati, hauxe izan behar dugu. Jasotzen dugun seinalea izan behar da gure sensorea geldi aldatzen, eta horren gainean zarata azkar pila bat. Sensorea gehi zarata edota interferentzia. Interferentzia ere abiadura handikoa delako. Hau, irudikatzen badegu, abiaduraren ardatzan edo frekuentziaren ardatzan, hau izan behar dugu. Gure sensorearen seinalea egon behar da frekuentzia bajutan. Ezaugarri bezala badakizu ematen dela bere frekuentzia maksimoa. Seinale baten frekuentzia esaten bada dela kilohertzio bat, da bere frekuentzia maksimoa. Egon daiteke aldatzen geldiago, beste momentu batez. Bere frekuentzia maksimoa ematen da. Eta bai interferentzia eta bai zarata, esan dizudan bezala, abiadura onditan egon behar dira. Edota frekuentzia onditan. Hau horrela ikusita argi da ezaugarri hau erabili beharko dugula bi multzo hauen artean diskriminatzeko. Frekuentzia bajuak pasatzen utzi beharko ditugu eta frekuentzia altuak baliogabetu beharko ditugu. Pasabide baxuko filtro bat behar dugu. Honen erantzuna hausi izan beharko da. Ebakidura frekuentzia egon beharko da bi multzo horien artean, frekuentzia bajuak pasatzeko baliogabetu gabe, eta frekuentzia altuak izateko irabazpen negatibo bat dezibeliotan edo bat baino txikiago den irabazpen bat indargabetzeko. Seinale hau, pasabide baxuko filtro batetik pasatzen bada, edo berdin esan da, seinale hau gehi hau, pasabide baxuko filtro batetik pasatzen bada, edota erantzun honetatik pasatzen bada, erantzun hau izan behar dugu. Frekuentzia bajuko seinaleak berdin pasatzen dira, eta frekuentzia altukoak pila bat baliogabetu dira. Denboraren ardatzan, hementxe daukagu gure sensoraren abiadura bajuko seinalea, berdin, eta frekuentzia altuko zarata eta interferentzia horiek pila bat baliogabetuta honi esker, erantzun honi esker. Pasabide baxuko filtro hauek diseinatzeko izan beharko ditugu kontuan bi parametro. Lehena eta garrantzitsuena ebakidura frekuentzia. Argi da, ebakidura frekuentzia hau izan beharko dela seinalearen frekuentzia maksimoaren berdina edo hobeto altuagoa. Pasabide baxuko filtro hauek diseinatzeko bigarren parametroa izan behar da zenbat nahi dugu baliogabetzea frekuentzia altuko seinaleak. Horrek dauka zerikusia malda honekin. Lehen ordeneko filtro bat baldin bada, horrek esan nahi du 20 dezibelioko baliogabatze bat izan behar degula frekuentzia markada bakoitzeko. Zer esan nahi du horrek? Seinalearen frekuentzia baldin bada kilohertzio bat, frekuentzia markada bat da 10 kilohertzio. Eta interferentzia hori baldin badago hor,
Esan behar du, jasan behar duela 20 dezibelioko baliogabetze bat. Hau da, zati 10 egin behar diogu bere amplitudeari. Hori gertatzen da lehen ordeneko filtroekin, 20 dezibelio hamarkada bakoitzeko malda daukagulako. Baina izan dezakegu, erabili dezakegu, bigarren ordeneko filtroak. Hauek, 40 dezibelioko baliogabetze bat sartzen dute frekuentzia hamarkada bakoitzeko. Hau da, zati 100 egingo zioten bere amplitude honi, zarataren amplitude honi, edo interferentziaren amplitude honi. Eta ere aukeratu dezakegu, orden handiagoko filtroak adibidez. Hirugarren ordeneko filtroak izango zituzten 60 dezibelioko indargabetzea hamarkada bakoitzean. Hau egingo genuke zati pila bat baliogabetuko genuke eta seinalea asko ze hobeto geratuko zitzaigun. Gogoratu, filtro hauek diseinatzeko ebakidura frekuentzia, hau baino altuagoa, eta hauek gero eta gehiago nahi baditugu baliogabetzea, filtroaren ordena handitu egin beharko genuke. 20 dezibelio, edo 40 dezibelio, edo 60 dezibelio hamarkada bakoitzeko.